Janak eta holan astegun egun normaletan eta holan zelango janak egiten Normalian ingabia, parata porrua, behagazur bia torri izetzi. Gero domeketan ibole izan paigia, edo garbantzua pula porgotegaz. Normalak hau izetzen borrek, ingabia, parata porru edo. Bai. Hau izetze bertunek izan, nik txiki izin txenien. Zeran egiten zen duen, labea porgotea zen. Labea, hau maiz izan, panaderia. Amama zen, horien ardurea amamak. Da zelango horiek itu zen, edo... Horiek, ba... Baserriko egun behekin zaten antzeko behar boru bilak egizin darak. Gero hau magite bat zen, bat remesa ebai, aixetzen apuruten estutxo bat, da biguna bat. Da hartu pile ebai, hartu azik izana. Eta horrik egiten ziren, asterako edo lan? Asterako, aster guztireko, asti ematen. Bai, eta auzoan egoten zen labea, ala zuek etxean? Ez gehu behar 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 beh